Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 7:00 lau minutu igaro diren honetan, Altunak eta Arangurenek Elordi eta Zabaletaren aurka Donostiako Atano hirugarren pilotalekuan jokatu duten binakako txapelketa nagusiko bigarren jardunaldiko hirugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Favoritoek ez dute hutsik egin eta 22-3 xeatu dituzte Altuna eta Aranguren gogoratuko dugu. Altunak eta Arangurenek joan den astean Eibarko Astelena pilotalekuan San Andres egunez irabazi egin zietela Peio Etxeberria eta Martijari. Aldiz, Elordi eta Zabaletak galdu egin zuten Ezkurdia eta Rezustaren aurka Beasainen 22-12ko emaitzarekin, eta honen bestez bibikoteak aurkako dinamikan iritsi dira gaurko honetara. Ez da partidarik egon, eta protagonista nagusi bakarra. Jose Javier Zabaleta. Zer izan da gaur Zabaletak egin duena? Izen ondoak ere soberan ezin dira geratu. Ikeragarria da Zabaletak gaur Donostiako Atano hirugarrenean egin duena. Sarrera ordaindu duen jende orok ongi baino hobeto ordaindutako sarrera izan da. Ez emaitzagatik, baina Zabaletak eman duen erakustaldia apartekoa izan da. Hasieratik hasi da pilota astintzen, Arangurenek ia une oro oinak 7tik atzera zituen, baina ez 7tik atzera soilik, 8tik atzera ere, eta hori Aranguren airez eta baliabide handiko pilotaria dela, askotan aurreratu eginda, baina horrela ere, erabat txiki utzi ditu Altuna eta Aranguren. Jokin ere hor saiatu da, aurreanea bere izar sen horrekin edo jokoan hasten zuen, baina ez du inondik inora lortu, eta Zabaletak egin duena ikusgarria izan da. 12-1 iritsi dira lehendabiziko etenaldira, Elordi ere oso ongi, hori aipatu beharra dago, izan ere joan den astean ez batak eta ez besteak ez zuten euren mailaren urrik ere eman, baina gaur bai, gaur Aitor Elordi batez ere, Jose Javierren nagusitasunak lagunduta noski, baina aurrean gainera Altunari jokatzeko bokazio handiz ikusi dugu, ezkerraireak eta abiadurarekin eginaz, pilota bizi mugituz, eta Aitor Elordik ere partida oso ona egin du, eta hori ere gogoratu behar da. Baina bigarren etenaldira 18-2ko emaitzarekin iritsi dira. Hor, bigarren pilota hartu dute, berez Altunak eta Arangurenek material aukeraketan hautatutako pilotetako bat, eta hala ere, Urdinek eta Jose Javier Zabaletak atera dio etekin gehien eta nola, Jokin Altunak ez zuen abagune bakar bat ere, baina ez da abagune bakar bat ere ez zuela. Askotan, Jokin Altunari normalean kolpe gutxiagoko, edo aurrean duen atzelaria, baino kolpe gutxiagoko atzelariekin jokatzea egokitzen zaio. Zabaleta eta Arangurenen artean kolpez alde ikeragarria dago, baina gaurkoan Zabaletak goitik pasatzen zuen eta Jokinek ez zuen imintziorik ere egiten, ezin zuen imintziorik ere egin, Arangureni apur bat lagundu, behintzat beste bi pilotakada murriztu, ezin zuen halakorik egin. Eta benetan hori Jose Javier Zabaletaren meritua izan da. Azkenerako 3 tantu egin dituzte, baina gaurkoa oso gutxitan ikusten den horietakoa izan da, hori garbi dago, oso salbuespen handiak izan behar dira gaurkoa bezalakoa gertatzeko, baina gaur Atano hirugarrenean gertatu da. Hauxe beraz, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.